Gaur, hemen elkartu gara azken hilabeteetan mugimendu sozialistako bi kideek jasan dugun jazarpen poliziala salatzeko. Baita jardun politiko iraultzailearen egoera zaurgarria beste behin azalera ateratzeko ere. Izan ere, militantzia politiko iraultzailea babes judizialik gabeko jarduera izan da beti, eta berau erasotua eta jasartua izateko orduan erraztasun osoz jokatzen da. Horren adibide dira, kurtso hasi zenetik jasan izan ditugun mota desberdinetako erasoak. Poliziaren jarraipenak, deiak, mezuak, kolaborazio eskaerak, gezurrak, mehatxuak, txantaiak eta abar. Nire kasuan, bizikleta baten lapurketaren aitzakipean egindako identifikazioarekin hasi zen. Identifikatu eta 5 minutura, teorian epaitegian lan egiten duen pertsona bat agertu zen. Pertsona horrek prozesu judizial bat irekita nuela eta horrek etorkizunean ondorio negatiboak ekarri altzizkidala esan zidan. Lan aurkitzeko zailtasunak izango nituela edota arazo pertsonalak eragingo zizkidala besteak beste. Honen aurrean, irtenbide bakarra bere kontaktu ez baliatuz laguntza jasotzea zela planteatu zidan. Eta behin informazio hori lortuz gero, kafe bat hartuko genuela. Hurrengo egunean, kafe hori hartzeko geratu ginen, eta nire buruz informazio gehiago zeukala argi zidan. Ez ginen ezertan geratu, baina pare bat aste pasata, WhatsAppez hasi zitzaidan berriro gelditzeko intentzioarekin. Bere asmoak ikusita, nik edozein kontaktu etetea erabaki nuen. Nahiz eta nik erabaki hori hartu, bera nirekin harremanetan jartzen saiatu zen behin eta berriz behin baino gehiagotan deituz. Dei hori ekartzen ez nituela ikusita nire etxeko atarian agertu zen. Momentu horretan kolaborazio bateko proposamena egin zidan. Berak emandako laguntzagatik nik informazioa zor niola argudiatuz. Gainera, gertuko pertsonen inguruko informazioaz baliatu zen niri beldurra sartzeko. Argi azaldu nion ez nuela nahi berriro ikusi. Nire kasuan adibidez, ostiral baten, etxea bueltan, Gasteizetikan, zarautzen bi sekretak geldutu ziaten, eta esan ziaten hori neska bat desagertu zala eta bere itxurenak ala. Orduan DNI aska ziaten, eta DNI zenbakia bialtzeakoan zentralita, alarma bat o zehozerrek jozula, eta beste sekreta batek o beste ertzain batek etorri bertzala nirekin hitz egitea. Hau ere sekreta bat zen, eta beste sekreta honek nirekin hizketan izanean esan zizkean gauza batzuk izan zian irakaskuntzan edo lana bilatzeakoan arazo eukitzeko posibilitatea eukiko nula, arazo eukiko nitula, eta proposatu zian kafe bat hartzea. Hurrengo egunean, larun batan, pentsatu nun aitzakia jartzea behakin ez geratzeko, eta zanion bazkenean ez ginala gehauko. Hala ere, urriak 13an deitu egin zidan, eta esan zian aber aleginan gehau kafe bat hartzeko, eta horrelakoak. Hala ere, esan nion ezetz, enintzala behakin gehauko, eta gehatzekotan abokau batekin izango zala. Eta urriak 13an, hau da horrengo egunean, nire Gasteizko etxeko ataritikon oso gertua etorri zan ere gana, eta bidean, letra eta bidean, esan zidan, nazionalitatearekin arazo gehiko nitula, parte o laguntzen ez baldin manion, o lako arazo batekin, izan zena M24ko piketian nahi identifikau izana. Argi daukagu, horrek guztiak betetzen duen funtzioa zein den. Militantzia iraultzailea arrakalatu, desegin eta hasi ez dadin oztopoa jartzea. Alde batetik, beldur mekanismoen bitartez, militanteen determinazioa eta konbentzimendu politikoa ahultzen ahalegintzen dira. Bestalde, errelato errepresiboaren baliozkotasuna lortu nahi dute. Testigantza jasoz erantzun errepresiboa errazteko. Baita norabide berean, ahalik eta informazio gehien batzeko ere. Guztiz mespretxagarria deritzogu praktika horren aurrean, irmo mantenduko garela adierazi nahi dugu. Erasoak gogor arbuiatu eta militante iraultzaile onganako jasarpen oro salatuz.